Ederraren ederra, sabeleko elderra, nola den nostadarra eurita eguzkia. Zabaldu fuera trankak, heldu da gora hankak, mundua hankaz gora aste nagusia. Ederraren ederra, sabeleko elderra, nola den nostadarra eurita eguzkia. Arratsaldeon, 97 irratiko entzule guztioi. Gaur, konpartzen orduaren bigarren saioari hasiera emango diogu eta horretarako ditugu hemen Bilboko konpartzetako bi figura importante eta interesante. Iker eta Itxaso ditugu gurekin eta gauza asko dituzue gaur kontatzeko, ongi etorri. Eskerrik asko. Eskerrik asko, arratsaldeon. Eta esan digutenez oso saio serioa pentsatu dute, edukiz betea eta oso solemnea izango dena, eta agian solemnidaderegi hasiera emateko balorazioekin hasiko gara. Pixkat kontatuko dugu aurten inauterietan, nola izan da aurtengo inauteria, aurten berezia izan da, berezi samar, ze aldaketa asko egon dira, lehenengoz aipatzekoa, eremuz aldatu dugula, aurten modeloa bateragarria, udalarekin bat egin ditugun lehenengo inauteriak dira, aspaldi lanean geundela hori egiteko eta aurten izan da. Eremua batez be goizean egon gara hor Zabalgunean, Gran Biatik eta San Vicente egunea bazegoen bebai hortik eta gero arratsaldean urtero bezala Alde Zarrean jarraitu dugu. Bebai goraipatzekoa da aurten jai batzorde mistoak egin duen lana, ze aurten izan dira lehenengo inauteriak hori bateratuak, esan dudan ez lehen. Espaliko partez. Hori da, datorren urteari begira gauza asko daude hobetzeko. Egun osoko jaia izan da, aste osoan zehar egon dira ekintza ezberdinak, aurten bebai kopla txikiak berreskuratu ditugu, inauteri parte hartzaileagoak izan dira, eta batez be irekiagoak, azkenean instituzioak eta konpartzak batera gaudenez, hori nabaritu egin da, edo gure iritzea hori da, nabaritu egin dela. Horragian, entzuleak ezagutzen dituzte Bilboko inauteriak, baina zuen ahotik ez dute oraindik entzun. Zer dira Bilboko inauteriak Bilboko konpartzen zen? Urtean zehar egiten ditugu ekintza asko, eta inauteriak dira oso garrantzitsuak. Bilboko konpartza bere sortu zen jai egiteko, eta gizartean eta Euskal Herri mailan inauteriak dira jai bereziak eta batez be jai egitea, parte hartzea, kalea berreskuratzea bebai eta aintzinean suposatzen da basekatela lotura garizumarekin eta jendean etxe barruko bizitza egiten zuela eta kalera urtetzen zela. Konpartzen hildoa hori kalea izan da, inauteria jai garrantzitsua. Ze badirudi, inauteria Bilbon ez dela egon inoiz, edo oso gauza berria izan dela, konpartzen sortutako gauza dela, baina ez da horrela. Eta horten, beste gozen artean berreskuratu nahi izan dira, aintzineko pertsonai batzuk, mairua, reiskuak eta beste pertsonai batzuk. Aintzinean, egiten zen, aintzinean egiten dut, ondela bende batzutako pertsonai buruz. Eta da gainera jai bat egun osokoa eta gau osokoa, ezta? Hori saiatu egin gara, batzuk formalagoak, eta beste batzuk Itxaso, ez dakit, zela mukatu behar non. Niko formali, bilintzen, betiko moduan, mesedes. Batez be esan nahi gendun, badakagula aipatzekoa, urtero, beti jendeak esaten daula, eske eguraldi txarra egiten du, otsailean, beti otsaile inguru izaten dira inauteriak, eguraldia ez gaituela izutzen, ez gaituela kiskaltzen, eta datorren urtean saiatuko garela hobeto egiten, eta lanean gaude ja datorren inauteriak prestatzen. Orduan laburtzeko balorazio ona egiten duzu. Bai. Hobetzekoa, baina beti dago zeo beti dago zeo hobetzeko, bai. Baina posible, Kriston lan egin da gero. Hombre.
Eta valorazioen sekzio honekin jarraitzeko duela gutxi beste Euripeko beste aktibitate bat prestatu duzu. Bai, modan dago, Bilbon. Bueno, Txosnaganaren 3. Mendi martxa regulatua beto esan da. Egin da pasaden zapatuen. Txosnagane da Pagasarri eta Ganekoren artean dagoen menditxo ez dut esango, baina bueno, menditxo bat. Da biderdi eta beste izenen bat edokat. Gane txiki, biderdi. Ganeko txiki edo, bai. Eta, pues bueno, 3. urtea da, gustora geratu gara, eguraldi ez da oso aproposa izan, lanetu egondalako, eta, pues bueno, paisaiaz ezin zen daiteke disfrutatu. Baina jendeen aldetik, jendea posik egonda, parte hartu duten guztiak posik agertu dira, ez da inor galdu, baten bat despistatu eta bidea laburtu egin du, baina ikusten dugu egonkortzera doan aktibitate bat dela. Eta horretatik posik bai. Eta hor zer izan zen ideia, goizean esnatu, alperkeriak egoean utzi eta mendira joatea beste ezagun eta ez ezagunekin, eta gainean zer egin zenuten? Hori da. Berez bi bilaldi dauz, ibilaldi laburra eta ibilaldi luzea. Eta irteerak ematen ziran denboraz, eta gero hartzen gendun bebai bukatzerakoan denbora, eta horrela egiten gendun batez bestekoa, eta erdian geratzen zan bikotea, irabazten zuen, aurten eukidoguz opari pilo bat, eta gainera zegoen bebai abituaiamentoa mendian, orduan hori, urtero egiten dugun ekintza da, baina ez da bakarrik soilik mendira jutea, baizik eta badauka berezitasuna hori martxa erregulatua dela. Bai, ez oso kompetitiboaz, ez dugu gure estilo ez da hori. Irabazten du erdikoak. Batzuk joan ziren korrika, beste batzuk superastiro, lasai, berba egiten, jende ezagutzen, ameketako egiten, 10 minutu zeukaten eta egin zuten goraintziak oso garrantzitsua, urtengoz izan dela bi konpartzakide hor daudela Txosnaganeko artzain moduan, eta aurten marka guztiak puskatu dituzte, osea, hori bai esatekoa. Bai. Bigarren valorazio positibo, orduan. Bai, hombre, negatibo, beti dago zero betxeko. Aurten abitoiamentu esan da, mundu guztia flipatu egin du eta oso posik egon dira. Zer janduzu, Fruta, fruitu lehorrak, huesitoak, gaietak, gero ura, akuarius eta alako. Eta aurten berria izan dana, eta oso arrakasta handia dakana konpartxenen artean, Plaza Barrira llegatzerakoan, zegoen aukera pintxopote bat hartzeko, eta hori badakizu konpartxenen artean, danak zuzen, eta barrera. Osa, esmatu duzu hemen martxa poteoa, ez? Bai. Bueno, berez bazegoen, egin duguna pizkat regularizatu, alako zea. Badeko guzideia batzuk hor Txosnaganeren inguruan eta Pastoreko eta bitoiamente egiten delekuan bestelako gauza jatekoa jartzeko. Baina, bueno, negoziatu egin bar dira Bilboko konpartzen barruan egin dira. Se encienden las luces, comienza la función, la música conduce y esta voz en off avista un viaje a lugares, escuchando lenguajes, surcando los mares de cualquier nación, historia de pueblos, habitats que protegen... Bueno, valorazioa oso ondo dago, ziur nago gure entzulek asko baloratzen dutela, zuen valorazio bikoitzau, baina hemen morboa ematen duena da protagonista berriak datozela. Aste nagusi honetan ikusi ditugu batzuk urtik bueltaka, antza denez, konpartza berriak datoz. Bai, bi konpartza egin zuten eskaera oindela urtebete eta sartzeko federazioan, eta urtebeteko proba pasa ondoren, oindela 2 aste 3 aste eskaz, bai etzaman genien, onartu genituen federazioan, Bilboko konpartzen federazioan barruan. Hau da, Europar Batasunean sartzea bezala, horrelako prozesu luze, gogor eta... Luzea, bai, gogorra, espero ez hainbeste, baina bai, prozesu bat badagoela, pizkat regularizatua da, baina bueno. Bai, gutxi gora bera bai, eta gero amaiera eman egin dugu protokolo formal batean, formalegia igual biro konpartzetarako, baina bai. Eta bueno, bi konpartza horiek oso ezberdina direz. Eta direz gainera Bilboko konpartzekiko ere nik uste dut
aize berria, ez? Oso bereziak. Bueno, bereziak guztu garaela danok ez, bakoitza berezitasuna deko, baina... Bilboko konpartzen amalgama, handia basan, oin handiagoa da. Handiagoa. Eta, bueno, horietako bada munduko jendea konpartza, munduko jendeak. Eta nondi datoz? Pues bueno, antza duela ja urte batxotatik ona, badago jende bat, gehienak etorkinak, batu zirela antolatzeko munduko jendeen eguna, edo festivala. Eta, pues, egunen batean, oin dela urte, 3 urte edo pentsatu zuten federazio bat sortzea euren artean, ez? Munduko herri ezberdinetako jendea batu egin zen, federazio batean. Funtzionamento asamblearioa daukate, eta lan egiten dute etorkinak eskubide osoko hiritar gisa gure sozietatean sartzaren alde, ez? Eta pasaden urtean pentsatu zuten pues, nahi zutela izan ere konpartza, konpartzan sartzea, ez? Orduan eskara egin zuten, eta bueno, guk esan genioen, bale, ados, baldintza batzu dauz hemen, eta batzuen artean da urtean zehar, urte beten egin behar dituzue, edo aparte hartu behar duzue, hainbat aktibitatetan, ez? Bilboko konpartzak antolatzen dituen aktibitate zehatz batzuetan. Adibidez, Inauterietan eta Txosnaganen. Adibidez? Txosnaganen, bai, hori da. Eta hasi ziren San Juan jaian, pasan urteko San Juan, oza, dela urte bete. Eta gero parte hartu zuten konpartzakide egunean, Tomas Deno egunean, eta ja Inauterietan apur bat gogortxoagoz eta gogotxoago. Beti daude dantzak egiteko prest, eta beti daukaten norbait zer egiteko prest, bueno, nahiko jende bizia da. Eta azkena izan da bai, zuk esan dozun bezala, Txosnaganen egon ziren, gure abitoiamientoan laranjak eta zukuak eta dana ematen. Eta bueno, dabiz posik, baina dabiz ere neko urduri aurten txosna montatzeko une iritsi delako. Eta klaro, badakiten no sartzen diren, kanpotik ikusi dutelako, baina ez dakite benetan non sartu diren. Imaginatzen dugu lehenengo urtea gogorra izan behar dela. Bai, pentsatzen dugu baietz. Edo zen konpartzarentzat izan behar da bada gogorra. Badaukate jende, baina klaro, nik uste dute inoiz ez duzula ideia egiten zenbat jende beharko duzun, zuk egin nahi duzun guztia, txanda guztia betetzeko, parte hartzeko, hartu alizateko aste nagusian egoten direzen txandak, aktibitateetan, klaro, konpartzak ez gaude bakarrik hor txosna montatzeko eta edateko eta ondo pasatzeko, guk ere prestatzen ditugu aktibitatea mundu guztiarentzako, eta horrek eskatzen du lan bat eta konpromisu bat, eta kasi 24 ordu 8-9 egunetan lan egotea. Aguantatzen duena, klaro. Hori da. Eta prebioa egin behar dela, hori bebai oso garrantzitsua. Bai. Eta bueno, haiek nahi dute, beren helburua da, pues, euren kolektiboaren islada izatea, eta realtate hori eramatea kalera. Eta bueno, bebai nahi duten jai eremu, ez dakit, danak sartzen diren jai eremu bat lortzia. Gu pentsatzen dugu hori badagoela, ja, baina bueno, ekartzen dute beste ikuspegi bat, eta, bueno, ikusiko dugu. Se encienden las luces, comienza la función, la música conduce y esta voz en off avista un viaje a lugares, escuchando lenguajes, surcando los mares de cualquier nación. Historia de pueblos, habitats... aurten bebai Trikimailu konpartza dakagu, berri gisa. Trikimailu konpartza koordinadorara etorri San Juan baino lehenago bebai, pasadan urtean. Proiektua saldu zuten, batez be aizialdiko begiraleak eta begirale hoiak sorturiko talde bat dala, eta konpartza nahi zutela sortu, bertan daude aizialdi taldeak, scout taldea, eta mundu hortan ibiltzen ziren, edo ginen pertsona asko bebai. Eta batez be hori konpartza sortu nahi zutela, ikusten zutelako Bilboko konpartzen bertan ez egoela aizialdian edo aizialdia ordezkatzen zuen konpartzarik. Eta bueno, egon dira bebai ekintza guztietan parte hartzen, bebai eskaini dituzte euren abilesiak, esan aldogo, batez be tailer pilo bat, umentzako jolasak,
bueno, bai parte hartu da bez turnotan, eta adibidez Txosnaganen egon ziren argazkiak egiten, habituallamentoan bai, eta bueno, konpartza berez guri esan digute da 50 pertsona baino gehiago direla, bazkide edo konpartxero, eta bueno, prest daudela, baina bai esaten ziguten azkenengo bileran eta eurekin hitz egin da, urduri eta pizkat beldur, Txosna montatzea, guk esaten genien hau kanpamendua, baino asko handiago izango da, ondo dau lo eiteko dendak montatzen jakitea, baina hau ezberdina da, eta bueno, prest daudela, eta gainera igertzen jakie nahi dutela parte hartu, eta bueno, Bilboko konpartzen bizitzan sartu direla de pleno. Eta ondo. Zuentzako beste bi kolektibok esatea parte izan nahi dugu, zer suposatzen du honek Bilboko konpartsak entzat? Niretzako bi alde ditu, eta biak onak. Ikusten dugunean Bilboko konpartsak erakargarritasuna dakala ondino, 30 urte pasata, hori guretzako oso ona da, esan aldugu lan ona egiten dugula, ondino erreferentzialitatea badakagula, Bilbo mailan, jai eremuan, eta beste alde batetik bebai, lana, ez dugu esango lana ez denik, lana bada, guretzako zaila da, guztion artean erabakiak hartzen ditugulako mugimendu asamblearioa gara, norbait berria sartzen danean, azaldu behar zaio pizkat, nola dan gure egunerokotasuna, zelan ibiltzen garen, eta hori itxasok esan duen moduan, bizi arte ez dakizu nola edo zelan azaldu. Orduan, denboraren poderioz. Horre behar du urte batzuetako esperientzia, ez? Rodaje bat, ez? Bai, duda barik. Balorazioak izan ditugu, protagonista berrien aurkezpenak ere bai, eta igual bada garaia esan beharreko hauek esan ostean, esan nahi ditugunak ere esateko. Zer dator hemendik aurrera, zertan ari zarete, zer eskainiko diozue Bilboko hiriari? Hilabete hau amaitu baino lehenago, hor dator sua, San Juanekoa, Donibanekoa edo dena delakoa. Gura postu txiki bada, ez dugu nahi gauza handia izatea, baizik eta San Juan zu txiki bat nahi dugu, polita, kintzaz betetakoa, baina ez dugu nahi super handia izatea. Eta ja ez dakizen bat urte dara matxagun, Nik uste hirugarrena dela, hirugarrena. Etxebarria parkean sua botatzen dire lekua, hori izango da guk sua piztuko dugu lekua. Eta bueno, pues antolatzen dugu auzotarrokekin batera, ekintza hau, repartatzen dugu konpartzak eta gero beste jai eremuan mugitzen diren beste personaje batzuk. Eta goizez ez dugu zebez egingo, leku guztietan bezala, gu hasiko gara ja iluntze partean, ez? Goizez guk lana dekogu, montatu behar dugulako zutea bera, egurrak ekarri, pilatu eta Txosna txiki bat montatu, eskenatokia ekarri bebai, eta holako azpegiturako historia guztiak. Eta gaur parkatu, aurten dekogu gauza barri txiki bat, eta izango da txikia, ze egin nahi dugu beste, Euskal Herrian ohitura izaten dana, igual ez herri guztietan, baina bai, hemen txikitan goratzen dut alako zozer egiten genula, ez? Eta izaten zen zuaitz bat landatu. Eta zuaitz hori Lizarra izaten da, San Juanean landatzen dana. Eta hori da, aurten egingo duen gauzarik barriana. Eta horrekin simbolismo guztia lotu, eta horrekin emango genioke jaiari hasiera. Osa, que zuak piztu eta zuaitzak landatu, San Juan Gabaz. Bai, baina lehenengoz landatu. Eta gero... Eta zuti korru, badazpada.
Eta pues, gero kontzertuak hasiko direz, eta kontzertuan eukiko dugu horten Udamuga eta Combine Folk Band. Oso polito jotzen dutela eta hor dantzan egongo garela. Segituan, horrekin batera jolas kooperatiboak egingo ditugu. Aurrek urtetan egin dugu tailerra, baina baloratu dugu horre behar zuela beste bizitasun bat eta pues, apur bat animoso izan barzela eguna eta txikitxuntzako eta gaztentzako jolasak plantatuko dugu. Jolastu eta gero, normalean, garriz edo gozez egoten gara eta horretarako txokolatada bertako esnea zein da. Esnetik eskutik eta gero bidezko merkataritzako txokolateagaz ere egindako txokolatada. Hori guztia zorutatik aurrera? Sortzietan hasiko da jaia, eta sortziak eta laurdenetan eta marra bitartean kontzertu eta bitartean izango da hori guztia. Sortziter ditan txokolatada. Puntual etorri badazpadaz, asko gustatzen guzti hori txokolatea eta igual iristen deninako, pues ez dago ez. Gero urtero lez, Lekitxoko Deabruek egingo duten beren espetakulua eta 10:30 aldera aleginduko gara sua pizten. Espero dugu eguraldi hona eukitea, ez aurreko ekintzetan guztietan bezala, euki dugula euria eta lainoak. Eta suarekin batera, 11 laurden gutxitan edo, osterabe kontzertua jotzen hasiko zein berriro. 12 laurden gutxiotan, keimada bat egongo litzateke, eta hortila egingo zen konjurua eta jaien amaierako, araua parkatu euskeraz, konjurua, enekien. Aurten berrita lekuak aldatu dugu, zuan inguruan egingo da Lekitxoko Deabruen espetakulua, eta eskenatokeren bestalden ekiko dugu txosna txiki bat, txikia, edateko eta jateko gauzekaz. Eta animatu nahi dugu jendea bere nauzuan ez bada egiten San Juana edo sua, animatzen dugu etorteko Etxebarriara. Hori da, oso ondo azaldu ditxasok. Eta gero beste alde batetik badakagu konpartzakide eguna, edo konpartzakide eguna, urtean orgullo konparseril delakoa sustatzeko egiten den egun bat, batez be bizikidetxerako, ondo pasatzeko, eta azte nagusia agertu dagoela, pilak kargatzeko. Aurten bebai urtero bezala egingo dugu konpartzen arteko pintxo lehiaketa, fama handia hartzen ari da lehiaketa, eta oso maila altua. Beti egoten dira bi osagai derrigorrezkoak direnak eta beste bi aukeran, hiru barkatu derrigorrezkoak eta beste bi aukeran. Aurten osagaiak dira ahatea, juka eta Idiazabal gazta. Hori bai alabai sartu behar da pitxoa. Hori bai alabai agertu behar da gero bakoitzak nahi duena, eta ez da kontuan hartzen, ez da ogia, ez da olioa edo baserik, eta gero beste bi osagai libre, denetarik. Hor dagoia bakoitzak angulak edo edo kaviar, edo bakoitzak nahi duena, edo denetarik. Eta hori, aurten bebai saiatuko gara difusio pizka bat egiten, da gure web horrian, Bilboko konpartzaken horrian, sartuko dugu pintxo irabazlearen argazkia eta errezeta. Orduan, hori, jendea jakiteko. Hemen ez duzu egingo erdikoarena, ezta? Ez duzu etxarrenaren eta honen arteko... Ez, oberenak irabazten da. Hemen pikatzen gara. Hemen pikatzen gara pilo bat, eta, baina ondo, gero, hori, goizeko 12etan adibidez, puzgarriak ditugu. Gero bebai, umeentzako jartzen dugu, espero dugu, eguraldiak errespetatua, jartzen dugu igeri leku moduko bat, ze badaude konpartzakide asko umeak direnak, edo konpartzakide asko umeak dauzkat. Horiak jendeak ez daki. Badaude pilo bat, eta gainera, ez daki zer gertatzen den, guk ikusten dugu hemen Euskal Herri mailan ez dagoela edo jaiotza tasa jaisten dela, baina urtero konpartzakide berriak daude eta gu posarren. Danak ume guztiak jaitzen dira Bilboko konpartzetan. Hori da. Zergaitik izango da? Ez dakit, bilera asko egiten ditugulako. Gero, bebai egongo dira umentzako tailer batzuk, eta gero doainik urtero banatzen dugu txistorra eta piperrak. Eta gero ekiten diogu pintxo txapelketari.
Gero pintxo txapelketa eginda, Baskari, herriko Baskaria egiten dugu, konpartza bakoitzak bere konpartzak irekin, baina denok batera, areatxan, hori, ondo pasatzeko, pizkat, harremanetan jartzeko. Gero arratsaldean, bueno, aurretik egoten da, pintxo lehiaketaren sarien ematea, eta gero, Baskaria eta gero, badakagu aurten romeria, trekizio taldearekin, eta kalejira egiten duguna urtero orkrestarekin, alde sarretik, eta gero ja ordu txikietar arte. Esan behar da, egun hau, batez be, disfrutatzeko egiten dugula konpartzakideak, aste nagusian zehar lan asko egiten dugula, eta konpartzakide batzuentzako esan aldugu gure aste nagusi txikia dela. Bai, hori komentatzen da, ezta? Leyenda hori badago, ezta? Bai. Nik uste jai batzordean gauden pertsonak, egun horretan egiten dugula pizkat bomba de humo, eta, bueno, eguna da ondo pasatzeko batez be. Bai, eta, bueno, gonbidatzen du Bilboko jendari, etortzekoaren alera egun horretan ikusteko zein ondo pasatzen dugun, eta animatzea, bihatzeko bera auzoan beringurutan konpartzan bera guztukoa den konpartza bat, eta sartzeko giro polito honetan. Beste leyenda bat ere badago, urtero udalarekin arazoak egoten direla konpartzakide gunean, eta urtero iaia modu erligiosoan izun bat ordaindu behar izaten dela. Aurten ere gertatu daiteke logorik edo? Arazoak egoten ziren, batez be areatxako pasealekuan, gure aintzineko alkateak esaten zuen bertan ezin zelako ezer jarri. Azkenean, ailegatzen ginen akordio batera. Urte batzuetan egon dela bai hortik izuna, edo izuna ordaintzeko amenaza, baina azkenean nik uste aurten eta ja pasadan urtean bagaudela lanean udaletxearekin sintonian edo hori da, ekintza gehienetan lanean egon gara beti, baina aurten ja itxasok esan duen modean pizkat sintonia hobeagoan, eta guk espero ez gertatzea. Ez dut pentsaten 2 ordu edo 3 ordu areatxa kolorez janzteagatik arazorik egongo denik. Areatxa mundu guztiarena da, eta guk bilbotarra gara, eta eskubide osoa dekogu ere erabiltzeko. Eta gero txukun usten dugu dana, jasotzen dugu zerama guztia. Barkatu, gauza bat aztu egin zaigu. Programa honetan sekzio finko bat egitea nahiko genuken erantzun ezin den galdera. Espero dugu erantzun dezakezuela, baina nor izango da txupilari eta pregoilari aurtengo jaietan? Konpartzakide nagusien batzordeak eta kontseiluak esan digu isilik egoteko. Badakagu isilpeko klausula, eta hori bakarrik esan aldogu, esango dugu, txupinera. Ez dakit, esan aldugu? Venga, esan itxaso. Seguru? Esan zundien ez sartzen. Bai, ziur. Gero nik ez dut nahi errepresaliadik, botako dugu, txupinera aurten neska bat izango da. Neska bat izango da, hori konfirmatu dezakezu. Bai, hori konfirmatu aldo. Bueno, erantzun ezin den galderari erantzun egin diote. Txupinera neska izango da. Eskerrik asko. Bai, zuri. Ederraren ederra, sabeleko elderra, nola den nostadarra eurite guzkia, zabaldu fuera trankak. Oso ondo, ez dakit, niri bentsatuko gogoa piztu didazu, datozen gauzetara joateko, ez dakit zer. Zu agertu beharko zara. Gu agertuko gara ziur. Zerrenda pasatzen duguta. Bai, hori argi dago. Ez dakit gu beste zer gaineratu nahi duzuen, edo... mendik aurrera ja pentsatzen ari garela, azte nagusia lotzen gabiltza, aspalditik, baina bete-betean gau. Komentario orokorra da, berandu gabiltza, ez da? Bai, hori beti. Hori beti, baina betuta gaude, hola lan egiten edo. Azte nagusia pasata, beste ekintxaren gainean egon behar gara, eta berandu gabiz. Gero inauteriak pasata, txosnagan, eta txosnagane pasatu da, baina, horrelakoa da bizitza, abestiak esaten duen moduan. Bai, holakoa da konpartzen lana, urtean zehar eta egunero badagoela zozer antolatzeko, baina gustora egiten dugu. Eta igartzen zaizuen. Eskerrik asko gurekin egoteagaitik eta, ikusi duzu, honelakoa da konpartzen ordua. Laizter arte. Eskerrik asko zuei.
zetia.